Josu, Etiopia utopia ezagutzeko asmotan, zurekin bildu naiz, voluntarioa zarazu, bertan, elkartean. Bai, Noiztik zara voluntario? 2011-tik. Eta non aritzen zarete, Etiopiako ze eskualdetan? Tigray eskualdean, iparraldean dago, Eritreakin mua egiten duna. Voluntario aritzen zarela esan dugu, zergatik hasi zinen bertan voluntario? Ze helbururekin lan egiten du elkarteak? Bueno, elkarteak hasieran bereziki osasungintzakin hasi zan lanean, eta gero emakumeek ama izandakoak laguntzen, zergatik hemengo familian eredua oso ezberdina da. Claro. Eta hola, ezin duai behar handia dunei lantzen hasi zan, ez? Gero denborakin jungea uran arazoa, oso larria dan, eta gero beste hainbeste gauzez. Eta zein da han daukagun egoera? Esaten duzu oso ezberdina dela. Zein da hango egoera? Bueno, erdi desertua da. Egia da, oroar, udan euri egiten dula. Baina handi biloet eta desertu bada. Udaran euri egiten dunean garilla eta beste zerealak hangoa tef da. Eta hori erabiltzen dute, baina bi hilabetea dena lehortzen da. Eta beraien bizimodu aldetik ze egoera dago? Kalidade aldetik esan nahi dut. Ni 2019 azkenean izan, 4 aldiz izan du naiz, eta orduan gaizki, baina guain askoz gaizki daude. Gerra teoriz bukatu zen, baina gerran ondorioak oso larriak izaten dira, eta hori inok ez du esaten, ez. Eta horri aurre egiteko esaten dugu oso gaizki dagoela, ondorioak baditugula gerratik, zer egiten ari gara, ze proiektu garatzen ari gara momentu honetan Etiopia utopiatik? Hau proiektu bat Salesianakin 3 herrialdetan hasi geha lanian, eta bereziki neskatiloi ez, oso gehiena bortxatuta eta hola izaten dituzte, eta oso gaztia dira, eta horiei ematen zaie janaria, eakusten zaie higienean nola dan, eakusten zaie eskolak ematen zaize, beak autonomia izan dizaten, eta horiei jana emateko, eta beste proiektu horraldi hortatik, gehiago humanitario ikuspegitik ez, aigea. Zenbat pertsona zari gara? Gaude toki batean 2007 aurre inguruntzako dirulontza bialtzen egia. Pentsa. Josu, Etiopia utopia bizipozan dago ere, bai? Zergatik bizipozan? Bueno, bizipoza da hor sortu zen, gereziki gaztea eta launtzeko, ez? Aurre eta gaztea, bizipoza izan lezake. 28 elkarte osatzen dugu, plataforma o taldia ez da nola esan. ONG talde txiki batzu sortu berri dira eta oraindik ez daukate baliabide oso gutxi, orduan hemen plataforma honetan izugarrizko aukera ematen zaie, eta guretzako ere bai. Guretzako bereziki erakus leiho bat delako, ez? Eta bizipoza zari garela, bizipoza zuri, Josu, zerk ematen dizu? Jarriko zenidake hemen, idatziko zenidake mesedez. Bai. Bai?